oinatzez estaltzen garari, bidea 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 oinatzez estaltzen Lokatzez gainezka etxea, ibaiak eztanda egin du. Ta gurea zen ardura, ibaiak gainezka egin du. Saiatu garbitzen, tematu markarik ez uzten. Indartu leiotateak, lokatzari lekurik ez uzten. Zaitu dala hemen, kolpe bat ez dena lokazten, baina behin betiko ez da ezen, lokatzak utxunea bete arren. Lokatzak kanporatzera, baina berdin duia da, horma nola lokatzaz, barnea markaz betea.
artekoa den berdin dit. Baina bi onu belduren arteko kristalari zein eskuk eusten dio.
kolpatu ta atzera bota, kolpatu ta atzera bota, etengabe atzera bota, etengabe atzera bota. Kolpatu ta atzera bota, kolpatu ta atzera bota, etengabe atzera bota, etengabe atzera bota. Haitzu bat lurraren kontra, haitzu bat lurraren kontra, haitzu bat buruaren kontra, haitzu sartzeko atera behan, ateratzeko ustu behan, usteko kolpatu behan. Arratsaldeon, azkenean bai, kanpaina aurreko garaia amaituzat jo dezakegu kasi. Izan ere, ofizialki bihar gauean, gauerdian, bihartik etzirako gau hortan, hasiko da hauteskunde kanpaina. Hobeki esan da, hasiko da hauteskunde kanpainaren azken txanpa, ez da? Izan ere, bistakoa da, aspaldi garela giro hontan murgildurik. Hala, maiatzaren 28ko hauteskunde egunari begira eta biharamunetik izanen dugun agertoki politiko konplexu eta ziurgabe honi buruz hitz egiteko, hau aztertzeko mahainguru bat antolatu dugu. Antolatu du Martin Ugalde Kulturparkeak, antolatu du Euskal Herria Irratiak eta antolatu du Berriak Katakrakekin elkarlanean jakina. Eta asmorrekin eginen ditugu datozen minutuak hemen. Horretarako 4 gonbidatu ditugu eta banan-banan agurtuko ditut horregatik, lehenbizi. Amaia Alvarez, Nupeko zuzenbide historiako irakaslea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ibai Fernández, Diario de Noticias egunkariko politika saileko kazetaria, arratsaldeon, Ibai. Arratsaldeon. Juan Cruz Lakasta, Euskal Herria Irratiko zuzendari, esatari eta aurkezlea. Koordinatzaile esaten diogu oso horizontalak baikara, baina bai horrelako zerbait. Euskal Herria Irratiko koordinatzailea, esataria eta aurkezlea beraz. Eta Jose Rasenar, Berria egunkariko Euskal Herria saileko kazetaria, arratsaldeon. Kaixo. Laurei mila esker eta mila esker baita zuei ere jakina, Katakraken parean zaituztegun hori eta era berean Euskal Herria Irratiaren webgunearen bitartez eta berria.eusen bitartez, zuzenean ikusten ariko direin horiei ere eskerrik asko. Izan ere hau zuzenean ari gara emititzen, hemen ez diren horientzat guztientzat ere. Lehenik eta behin azaldu nahiko genuke hainbat ataletan banatu dugula solasaldi hau, eta horietako bakoitzean, solaskideetako bakoitzari galdera bana edo eginen diogu. Baina lehenbizi motorrak berotzen hasteko edo eskatuko dizue zuetako bakoitzari apuntetxo bat egin dezazuela, hauteskundei begira. Eta, nahi baduzue, akaso Juan Cruz zugandik hasiko gara eta gero txandaka ginen dugu. Ez dakit galderarik behar duzun, baina itzatekotan galdera hau litzateke, bai? Ia zen nabarmenduko zenuken edo baden deus
arreta deitu dizuna, galdera gozientzat berbera izanen da. Bi zertzela da txola berotzen hasteko ezker eskuin edo eskuin ezker eskuinetik hasiko bainaiz. Jakinmin handia daukat, ea azkenean UPNren eta PSNren artean 26 eserleku lortuko dituzen ala ez. Javier Espartzaren apustua da bidea zabaltzea Nafarroako Jauregirantz behintzat aukera bezala PSNren eskutik itzultzeko eta aukera hori aritmetikoki posible ez bada larrutik ordainduko du, bestela ere uste dut gorriak ikusiko dituela. Eta ezkerralde edo beste alde horretan, gainontzekoen saldo horretan nolaita esateko, atentzioa zer gertatzen den, biztan da, ardatz berri bat sortu dela azken bi legealdietan Nafarroko politika instituzionalean, lehen zen Espainia zaleak eta abertzaleak horrelako zerbait ere, labur bilduz, edo demokratak eta bortitzak eta horrelako gauza asko esan izan dira, orain da, aurrerakoiak eta atzerakoiak, eta jakimina daukat ikusteko ardatz hori sendotzen duen ala ez, PSNek zer egiten duen batez ere udaletan. Niretzako bi arretagune edo bi zertzela garrantzitsu, bidatu garrantzitsu, horiek dira. Ederki, aztertuko ditugu horiek datozen minutuetan. Ibai, eta zuk zer nabarmenduko zenuke? Bueno, harimutur asko ez, dituzte hauteskunde hauek, banator Juan Cruzekin, uste dut eskuinaren banaketa horrek ze ondorio izango duen dela salantzetako bat, beste bat da eskuina edo UPN eta PSN arteko elkarlan hori posible deno ez, batez ere sortu daitezken tentazio horiei aurre egiteko, ze agian orain momentu honetan tentazio hori ez dago, baina gerta daiteke, ze badakigu urte bukaeran izango ditugu hauteskundeak Madrilen, eta orain agian urrutik ikus dezakeguna, abendutik aurrera beste modu batean ikusi dezakegu. Eta bi gauza nabarmenduko nituzke hortaz haratago, ez? Lehenengoa aipatu du Juan Cruzek, udaletxeak. Gehiengo horrerakoia daukagun Nafar gobernuan, baina ez udaletxetan, edo ez behintzat udaletxe guztietan, posible den udaletxe guztietan. Hor da, nire ustetan hori da fokoetako bat, foko garrantzitsuetako bat, horrek eragin esan dezakelako gero, baita ere beste gehiengo batzu eratzerakoan. Eta bigarrenik parte hartzea. Nik ere jakimina dokat horretan, ez? Uste dut tentsio politikoa jaitsi egin dela modu batean. Uste dut aurreko hauteskundeak tentsio handiagorekin egin izan zirela, ez? 2015ean argi zegoen baldaketaren gogorrek jende asko bidali zuela bozkatzera. 19an aldrebes, uste dut aldaketaren kontra joaten ziren askok ere bai bozkatzera joan zirela eta bazegoela giro edo tentsio hori, baina uste dut momentu honetan tentsio politiko hori baretu egin dela modu batean. Eta zalantza daukat horrek ere eragina izango duen edo ez parte hartzean. Nik uste parte hartzeari erreparatzea interesantea ere izango dela, ze agian ziklo politiko berri honetan ere horrek zer esan handia eman dezakelako. Amaia Alvarez, zure txanda, zer da zuk nabarmenduko zenuen apuntetxo hori? Bai, nik pixka bat Ibaik oraintxe bertan bota duen hildo horretatik joko nuke, ez? Tentsio gutxiago ikusi da edo kanpaina aspergarriagoa izaten ari da, hori da nik apuntatuta neukana. Ez dakigu zer gertatuko den, oraindik ere galdera ikur asko dago, baina neurri berean esan daiteke inkesten arabera aldaketa handirik ez dela egongo, edo sorpresa handirik ere ez dugula espero, naiz eta gero akordioen aldetik beti ateak irekita dauden akordio berrietara eta bar. Baina, aspergarria zentzu horretan, naiz eta eskuinaren zatiketa, ez dakite, pixka bat kanpaina animatu duen gauza izan den, ez? Hori izan da nabarmentzeko puntuetako bat, behintzat, eskuinaren zatiketa, eta gero, bigarren aspektu bat ere bai, iruditzen zaidala niri, kanpaina gondela Madrileri begira, ez? Urte bukaerako hauteskunde horiek markatu dutela, alderdi denen agian ez, baina gehienen edo askoren kanpaina eta mezu politikoak, ez? Azken batean, bere ala daude beste hauteskunde horiek, eta hemen ere nabaritzen da, ez? Tentsio hori edo Madrilek egin duen eragin hori, ez? Nik berriz apunte soil bat ingo nuke, eta da, esan duzuenarekin bat egiten dut, baina beti zuhurtzia puntu edo dosi bat dudala eta argitxo gorri bat pizten zaidala kanpaina honi aurre egiterako orduan. Eta hori da, gogoratzen dut, orain dela 4 urte ez genuen alako mahai ingururik egin, baina pixkat zer gertatziteken eta aztertzen genuenean guztiok, bakoitzak bere etxean edo egunkarian edo denadakoan, eta alderdiek eurek ere, pentsatzen dut ere bai, orduan aldaketaren legalditik gentozen eta gure galdera zenea
gehiengo hura errepikatuko zen, edo gertu geldituko zen. Eta hilabete batzuk lehenago PSNek apustu bat egin zuen, eta esaten zuen, bigarren izan nahi zutela, eta Txibitek gidatutako gobernu bat osatu nahi zutela, eta une hartan oso jende gutxik uste zuen asmatuko zutela. Eta orduan horrek niri argitxo gorri gogorazten dit zagertatu zen duela 4 urte, ze asmatu zuten eurek, eta gure kalkuluetan aldiz kale egin genuen askok, eta orduan, nahiz eta sorpresak eta inkestek adierazten guten antzeko panorama baterantz goazela, beti dut hori ez, segurola puntu hori, zuhurtzia puntu hori, beti baten apustu ondo atera itekela eta beste batena ezain ondo, eta hori ez, tentuz. Ze inkestek gauza da esaten dutena eta gero errealitatea batzutan diferentea dela ez. Ederki, inor ez du harrituko solasaldiaren lehenbiziko parte honek, orain hasiko dugunak, izan ere, eskuinaren zatiketa, izanen dugu izpidea zuzen ere. Orain dela 4 urte genuen egoeraren aldean hori baita alde esanguretsuetako bat, Navarra Soma koalizioa hautsi eginda, eta argi dago haustura horrek ondorioak ekarriko dituela emaitzetan. Espero da eskuineko alderdietan eragin hori zuzenekoa izatea, eta berriz, espero da, baina hori ere etortzea, zeharkako eragin bat gainerako alderdietan ere, ezta? Juan Cruz, Navarra Soma hautsi egin da. Zergatik, hori zuk azal badezakezu, jakina, UPNek zer bilatu du bakarri joan da, eta azken apuntetxoa, nahi bezala garatu jakina, badu UPNek ala gobernura iristeko aukerarik? Piskat, oie, ez. Bai, zergaitia azaltzeko tenorean, nik uste dut, testu ingurua nabarmentzea komeni dela zerbaitetan ahantzi egiten baitzaigu. Zer irudikatzen algenuen duela 4 urte, aipatu du Joserra, eta oso ados nago irakurketa horrekin, baina zer irudika genezaken duela 9 urte. Eta duela 9 urte nekez irudikatuko genukeen, egun 8 urte eramanen genituela UPNeko gobernuri gabe, UPN Nafarroko jauregian izan gabe, eta suerta daitekeela 12 ere ematea gobernutik. Eta nik uste dut horrek asko azaltzen duela zer gertatu den. Izan ere, bazirudikeen espazio politiko monolitiko bat zela, botereak eta postuek eta diruak denak oipeztatzen duelako, baina gerora pitzadura mordoa sortu da, inzuzen ere, Nafarroko jauregitikat eta basamortuan zeharkaldia egiten ari zarelarik, erandude gehienetatikat, giroa oso hotza delako eta oso zaila, eta nik uste dut horrek laguntzen duela dena ulertzen. Hortik aurrera, zertarako egin duten, jada zergatik baizik eta zertarako, nik uste dut hor lan erreformaren sugetzar horretan oso argi geratu zela maniobra zein zen, ez? Azkenean, erosi nahi zuten txartel bat Nafarroko jauregira itzultzeko, Madrilen, diputatuen kongresuan, PSOEren gobernuari sostengua ematearen truke, ez da, negozioa hori zen, azkenean nahi zuten Ferrazek Sarasate behartzea berriro UPSN hori, formula hori errepikatzera, eta pixkat gaztatxoen teoria horretara itzultzea. Lehen atal hori amaitu zen bezala, eta nik uste dut plot twist edo alako gidoi kolpe asko izan zirela espero gabeak edo horrek usten oso zailak, eta azkenean horretan geratu zen, baina orain bigarren atalaren aitzinean gaude, ezta? Lehertarazi dute Navarra Suma, zergatik bada egin nahi duten hori egiteko PP sobran daukatelako, eta nola ere zentratu nahi dutelako alderdia PSNerekin akordioetara iristeko errazagoa izan dadin. Nik uste dut jokaldiak orain udal eta foru hauteskundetara begira bi helburu dituela, bat gutxienez posible izatea PSNerekin Nafarroako jauregira itzultzea, Ibairekin bat nator, nik uste dut lehen kolpean PSNek hori ez duela eginen, izan ere zertarako izan lehendakari orde, baldin eta lehendakari izaterik baduzu, baina Madrilen gauzak aldatzen badira, Espainiako gobernuan gauzak aldatzen badira, ikusi ditugu horrelakoak eta okerragoak, ezta? Eta beraz, hor dago lehen helburu aritmetikoki posible izatea lehen esan dut. 26ra iristen ez badira hor ikusi beharko da, ez da indar orekan nola geratzen den eskuinaren barruan, baina 26ra iristen ez badira UPN eta PSNren artean, Espartzarenak egin du politikoki, bestela ere uste dut gorriak ikusiko dituela, baina politikoki egin du. Eta gero badago ere, helburuen artean, eustea, nik eskertuko nuke zigotzea gehiagi zera, hemen retornoa sortzen zaigu eta oso zaila da hitz egitea bestela. Ez da ongi entzuten ari zareten, bestela aretoan, bai, ez duzu entzuten.
Bale, igo, barkatu. Moldatuko gara. Hobe salako audioak entzea, ezta? Eta horrela, bideoa ongi joanen da, eta hemen ongi entzuten duzu, posten naiz. Bat nator, zen ni sufritzen ari nintzen. Orduan, esateran indoan, bi helburu dituela, parlamentuan hori, eta Nafarroko gobernura begira hori, eta gero ere, badago beste bat, eta da, eutsi ahal izatea, geratzen zaion, botere instituzional urriari, hau da, Iruñeko udalari eta Tuterako udalari. Nagusiki hori da geratzen zaiena, eta itxaropena dute, PP bazterrean utzita, PSN-eren maniobra hori erraztea, ez da, posible izatea eta berriro errepikatzea jokaldi hori gero hitz eginen dugu horretaz, hori beste kontu bat da, baina, helburuak horiek dira eta ikusi beharko dugu hor PSN-ek ze erabaki hartzen duen. Izan ere, Ibai, zen neurritakoa da UPN-eren krisia, ez da? Azken hilabeteotan hainbat personalidade ikusi ditugu alderdia uzten, eta zerrendak nola osatzen diren hori ere bada aztertzekoa eta asko ematen du aditzera, ez da? Kasu honetan beraz, barne borroka horrek zer ematen dizu aditzera zuri, eta ze gerta daiteke etorkizunean, ez da? Krisi hau ikusirik gaur egun. Nik ez nuke esanen krisi organikorik dagoenik UPN-eren baitan. Uste dut UPN-ek badaukala krisi bat, baina da krisi identitario bat. UPN-ek nortasuna galdu du, edo galdu zuen aspaldi, eskuinari bere etorkizuna lortu zionean. Jarriko nuke data 2007an, seguruenik, Navarra no se vende kanpainari egin zutenean, eta nola Rajoyren PP horrekin batera manifestazio egin zuten Nafarroan, bere etorkizuna lortu zion orduan, hautsi zion edo saiatu zen hausten gero, baina ez du bere nortasuna berreskuratu, bere nortasun foralista, eta benetan Nafarroan errotutako alderdi bakar hori. Hori galdu egin du UPN-ek. Galera hori nolabait ere ezin egoina eta ezin nora joan ikusi dugu UPN gobernua galdu zuenetik, ez? Eta horregatik ikusi dugu nola egun batean, legegintzaldi batean PPrekin egiten duen, hurrengo legegintzaldian PPrik gabe, tartean diskurtsoan egun batean da Madrilek PPek egiten duenaren kalko bat, baina horrengoan nolabait ere foru izaera horri berreskuratzen dion. Uste dut hor dagoela bere krisi nagusia, ez dakila nora jo behar duen, ez? Organiko hori dagokionez, nik ez nioke horrenbesteko garrantzia emanen joan diren pertsona horiei, ez? Ez da nolabait ere sektore baten ordezkari ez Sergio Sayas, ez da Carlos García Danero, biak UPN-etik kanpo daude bozketa batean kontra egin zutelako, eta nolabait ere bere buruari etorkizun bat bilatu behar izan diotelako, eta haien atzetik joan direnak ere bai, UPN-eren baitan etorkizunik ez zukatelako izan dira, ez? Ez dut uste, ez dago hor nolabait ere erreflexio ideologikorik edo nolabait ere sektore kritikorik, ez? Horrek ez du esan nahi, zatiketa honek eraginik ez duenik izanen, gero boto banaketan. Hori da, lehen lakastak esaten zuena, eta segurazki hauteskunde hauek eskaintzen diguten zalantza nagusienetako bat, ez? Benetan oraino zatiketa hori nolakoa izango den, ez? Nik uste dut UPN-ek oraindik badaukala oso errotuta bere izaera eta bere sigla. Eta nolabait ere bere marka historikorrek lagunduko diola ongi usten hauteskunde hauetan. Bi abantaila ditu nagusiki PPrekin alderatzerakoan. Hasteko da bere struktura territoriala, UPN-ek baditu bere talde municipalak eta talde lokalak herri askotan. Eta bigarrenik da nolabait ere referente elektorala, eta zentzu horretan kontutan izan behar dugu eskuina oso pragmatikoa dela botoa ematerakoan, ez? Oso ongi banatzen duela eta bakila noiz bota behar duen non eta nola, ez? Eta uste dut hori ikusiko dugula udaletxetan. Uste dut udaletxetan eskuinak nabarmen egingo duela UPN-eren alde. Ez uste duelako UPN-eren estrategia politikoa PP-ena baino egokiagoa delako, baizik eta badakilako UPN-eri boto emanen badaukala aukera gehiago nolabait ere boterea mantentzeko, ez? Uste dut Iruñeko udalaren egoera garbia da, uste dut UPN-ek utziko diola ze eskuinak ora joko du, ez? Baliteke hori ez gertatzea eta hor dago zalantza. Hori gertatzen ez bada, orduan bai, UPN sartuko da benetako krisi sakon batean. UPN-ek ez badu mantentzen bere referentzia elektorala, uste dut benetan UPN-ek benetan krisi sakonean sartuko dela, eta erabaki beharko duela benetan zer nahi duen izan. PPren marka Nafarroan, edo benetan alderdi regionalista bat beste herrialde batzuetan ikusitugunak, baina herri horietan ere badakigu ze etorkizun izan duten, ez? Baina uste dut emaitzaren zai egon beharko garela jaketiko benetan ze ondorio den guzti honek, paperaren gainean nire apostua da UPN-ek utziko diola PPk uste duena baino hobeto. Baina egia da zalantza hor dagoela eta ikusi beharko dugula, ze uste dut hauteskunde hauek badauzkatela
beste hauteskundek izan ez duten faktore batzu eta kontutan hartzeko izango direnak. Ederki dago siglak nortasuna aipatu izana, horri buruz ere pixkat arituko gara orain, Amaia, dakizunez, jakina denez, ez da eskuina zatitzen den lehenbiziko aldia. UCD, UPN, CDN, PP, Ciudadanos, sigla salsa dantza ere handia izan da. Baina egia da, UPN indar hegemonikoa izan dela, 1979an sortu zenetik. Eta batez ere, 80ko markadatik aurrera. Ematen du kapital politiko horri eutxi nahi izan diola, ezta? Zakit, iragan horrek zer ematen dizun aditzera? Bueno, esan duzun moduan, ez da eskuina zatitzen den lehendabiziko aldia, eta aipatu duzu UPNren sorrera, eta bar, ni pixka bat harago joan nahiko nuke naiz eta agian urruti joan. Eta gustatuko litzaidak egitea konparazioat gaur egungo egoerarekin eta 19. mendearekin. Agian urruti joango naiz, esan dut. Baina 19. mendean Nafarroan, orduan demokrazia ote zegoen ala ez, zalantzan jarri dezakegu, baina bertako orduko errealitatean alderdi nagusia Nafarroan karlismoa zen. Eta momentu askotan, estatuan alderdi nagusia alderdi konservadorea zen, ezta? Eta beraien artean, askotan Nafarroan gertatzen zena orduko politikan zen, ez gaur egungo ikuspegitik alderdiak ez zeudelako, eta bar, baina bai egiten zutena zen kolaborazio bat, kazikismo baten bidez, nolabait beraien arteko adostasunak lortzeko eta akordioak lortzeko hauteskunde bakoitzetan, neurri batean eliteak babesteko, ez? Eta beraien arteko botoak trukatzen zituzten eta bar, hauteskunde bakoitzetan, azken batean biek etekinak irabazteko, eta eliteak, batez ere elite ekonomikoak babesteko. Orduan ikuste dut gaur egun edo, trantsiziotik UPN sortu zenetik ere, esan genezakela eskuinaren zatiketek horri erantzun diotela, ez? Elite edo botere faktikoak nahi zutena lortzeko, edo behar zutena lortzeko egin direla edo zatiketak edo batasunak. Eta hain zuzen ere, lehendabiziko zatiketa potentea 2008an izan zen, UPN eta PPren artean, ahalbidetzeko hain zuzen ere, PSN eta UPNren arteko akordioa, ez? Gaur egungo botere faktiko horietan, PSNek ere toki badauka, 19. mendean jakina ezberdina zen, baina gaur egun ere, azken batean, botere faktiko horiek edo elite horiek nolabait esateko ematen dira zatiketa horiek edo ez dakit adostasun edo akordio politiko horiek. Orduan nik uste dut iraganera eramaten gaituela gaur egungo egoerak, gaur egungo eskuinaren zatiketak, baina errepikatu izan dela azken 200 urtetan, agian gehiagi esatea da, baina errepikatu izan dela askotan. Eta beti da zergatik, botere faktiko horiek nolabait albidetzeko boterea mantentzea, erregimena esaten dioguna hemen, ez? Eta momentu oro egingo dute behar dutena hori babesteko. Izan daiteke orain eskuina zatitzea hauteskundei begira, baina gero akordioak egingo dituzte agertoki poselektoralean, hain zuzen ere berriro botere horiek babesteko. Orduan, ez dakitzein izango den eszenatokia hauteskundeen ondoren, baina zatiketa horrek nik uste dut asko daukala, lotura handia daukala botere horiekin ere bai. Joserra, bloke honekin bukatzeko zuri galetu nahi nizuke ze eragin izanen duen eskuinaren austurak, eta batez ere, galdera honekin ez da, PPek izanen du aukerarik inoiz UPNren nagusitasuna zalantzan jartzeko, eta gainera, kontuan hartu behar da, eskuinaren gelan badela inoiz gutxitan aipatzen duen beste mamu batez, eta Vox badago, eta horri buruz ere galdetu nahi nizuk, ez da, kaso bukaeran apuntetxo bat egin dezazun, ze paper jokatuko duen Voxek, ez da. Bai, PPek ia aukerarik duen, nagusitasuna zalantzan jartzeko, eta Voxen papera. Nik hemen esaneko nuke, ni gogoan dut urtarrilean Sergio Zayas eta Carlos García Danera aurkeztu zituenean PPko kide edo, ez kide organiko, baina kide moduan bai Javier García, Nafarroko PPko garai hartan presidente izendatu berriak,
Irribarre Zabal batekin ongi etorri egin zien alderdira. Eta Irribarre Zabal horrek uste eta adierazten duela PPri aukera bat irekiz zaiola. Eta horrek ez du esan nahi bere halakoan moduan egongo direnik UPNek historikoki eduki duen nagusitasun hori kolokan jartzeko, baina epertainera agian kartak ondo jokatzen jakiten badute, aukera bat ireki daitekela. Beraien, Ibaik pixkate apuntatu ditu gauza batzuk ez, baina PPek muga batzuk izan ditu 2008-tik, hau da, Amaiak aipatu duen haustura hartatik, ze UPN eta PPren artean itun historiko bat egontzen, 80. hamarkadatik 2008-raino, eta buztukada edo agostazo delakoaren ondotik, sozialistekin hitzartutako akordioaren ondotik, Sanzek hauts egin zuen itunura, eta ordutik PPek pixkat utxetik hasi behar izan zuen Nafarroan bere presentzia organikoa zabaltzea, ez? Eta ordutik 10 urteotan Navarra-Sumaraino 2-3 egia esan ez dakit kopurua, baina muga bat euki dute kristalezko sabai bat, ez? Eta ez dut uste, momentu honetan, hori agian pixkata hunditu bote ezakete, hor dago zalantzan nire ustez, nahiz eta alderditik, UPNetik, PPra jendea joan den, gauza galdera nagusitako bat, boto emaiek zerrengo duten, eta benetako trasbase bat egongo ote den UPNetik PPra. Eta hor, zalantzak ditut, zeren, eta hori da galderetako bat neurtzeko bai udaletan eta bai foru parlamentuan hausturak euki dezaken eragin hori, zeren azkenean nire ustez eskuineko boto emaileak aztertzerakoan uste dut batzutan nagusiten dela ikuspegi pragmatikoa, eta beraiek argi dute zein den arerioa ez da eskuineko beste aldardia, baizik eta arerioa besteak dira. Arerioa PSN da, arerioa gero gai da, gero arerioa EH Bildu da. Orduan, horien aurka egiteko beti alderdi nagusiari emango diote botoa, eta hori UPN da. Eta gero UPNek ere, Ibaik esan duen bezala, lurraldean ondo erratutako alderdia da, eta ustezko foraltasun horrei ere ematen diolako kutsu bat, eta nik uste dut lurraldearekin eskuinean hobeto identifikatzen den opzioa dela, eta horrek ematen diola sendotasun bat. Baina, UPNren helburua izango da, noski gobernura iristea, eta hori lortuko ez badute, eta ikusten dut hilalabizikoa dela batez ere Javier Espartzarentzat, nik uste dut hauteskunden ondotik gertatzen denak ondoriako edukitzazkela UPNren baitan, ez? Lidergo krisi bat euki ezake, implosio bat egon daiteke, baldin eta, gero ongo gara, etorkizunaz eta hitz egiten ez, baina arrisku hori du UPNek edo UPNren apustuak. Eta apustu hori gaizki ateratzen bada, orduan bai, nire ustez, irekitzen zaiola PPri aukera bat, azteko, eta agian epertain luzeago batera nagusitasunari kolokan jartzeko. Eta boxi dagokionez, netza box da, bigarren zabalgunetik gurutzeko plazatik pasatzen izenean, hor bago eraikin bat, hainbat negozio dituen plakak daude, eta horien artean dago bat berdea box jartzen duena. Netzat box hori da, ez dakit nortzuk diren ere. Gaur bertan, inkesta telefonoz deitu diate Madrildik, inkesta egiteko, hautagai guztiak ezautzen oten dituen galdetu diate guztiak nekizkien boxekoak ezik. Pentsatzen nuen boxekoak zirela, baina ez ezagunak zitzaizkidalako, ez? Eta degarria da hori, zeren 4 urteotan ez dute inolako esfortzurik egin Nafarroan presentzialtasun bat edukitzeko, eta gira da, Espainiako olatu hori mesegarria zaiela, baina nago ere Espainian olatu horrek aparra galdu duela, eta zaila izango zaiela Nafarroko parlamentura sartzeko beharrezkoa den botoen 1/3 langa hori gainditzea. Eta albiste hona litzateken nire ustez hori bai, Vox parlamentura sartzea, ze bere nahiz eta ordezkaritza txikia izango luketen baldin eta sartzen badira, beraien agenda, eta gira mezua, batzutan PP eta UPNen mezu bera dela, baina beraien agenda sartzea parlamentuan, eta ikusgarritasun hori ematea, albiste txarra litzatekela.
ikusteko dago zer gertatuko den eskuinarekin, baina ikusteko dago baita ere zer gertatuko den PSN-erekin, geroa bairekin, EH Bildurekin, zurekin Nafarroa koalizioarekin, baina ematen du hori bai, horien artean gailentzen denak izanen duela zerbait irabazia, ezta, edo, bueno, hor izanen daitekela diferentzia handietako bat. Amaia, zurekin hasiko dugu bloke hau, eta galetu nahi nizuke zure ustez, PSN-ek, geroa baik, EH Bilduk eta zurekin Nafarroak, non du bakoitzak indargunea, eta beraz, pentsatzekoa da, indargunean jarriko dutela azpimarra, edo haiek indargunetzat duten horretan, beraz ondi joko duten, ezta, hori aprobetxatu nahian. Bai, bueno, indargune asko dituzte, ez? Lau alderdi edo lau koalizioiek. Baina, bueno, bat nabarmenduko dut bakoitzeko. Hasteko, Bilduren indargunea uste dut dela, oraintxe bertan, gobernuan ez dela egon. Ez, azken batean gobernuan egoteak desgastatu egiten du. Alderdi guztiak desgastatzen ditugu gobernuan egoteak. Orduan, nik uste dut, helarazi dezaketen mezu horretan, naiz eta gobernuan ez diren egon, ba, bueno, gauzak lortu dituzte ere bai, eragin dute politikan. Orduan hori da indargunea, ez? Erakutsi dute indarreko posizio batetik, ba, bueno, gauza batzuk lortu dezaketela, baina aldi berean ez dute desgastea jaso. Orduan hori da beraien indargunea, jarraitu dezakete, orain dela 4 urte zeukaten programarekin, ez? Eta esan, bueno, ba, honekin jarraitzen dugu, eta hauek ez dute hau bete, edo ez dute bestea bete, ez? Edo, bueno, alde horretatik tira egin dezaketela uste dut, eta hori, bueno, aukerak ematen ditu etorkizunari begira. PSN-eren indargunea, izan daiteke, ez dakit, ba, Sánchezen lorpenak, ez? Naiz eta hemen saldu nahiko duten txibiteren lorpen gisa hoietako asko, azken batean, ba, kolaborazio horretatik, ba, bueno, Sánchezen lorpenak nabarmentzekoak dira. Naiz eta gero, abendutik aurrera, gobernua aldatzen bada Madrilen, ba, bueno, ikusiko dugu zer gerta daiteke, txibitek jarraitzen badu. Baina azken batean, hemen txibite egotea eta Sánchez Madrilen, ba, horrek ahalbidetu ditu akordio batzuk legealdi honetan, ez, transferentziei dagokienez, eta bar luze bat, orduan hori izan daiteke beraien indargunea. Geroa bairen indargunea nire ustez egonkortasuna da, ez, baina aldi berean, ez dakit, nire impresioa da, baina diluitu eginda pixka bat azken 4 urte hauetan, ez, aurreko legealdiarekin konparatuz behintzat. Orduan, egonkortasuna eman dezakete akordio berri bati edo koalizio bati, baina beraien parte hartzea gobernu horretan diluitu egiten da. Diluitu egiten da beraiena eta alderdi txiki guztiena koaliziotan, ez? Azken batean hori politikaren parte da. Eta zurekin Nafarroak, bueno, azken batean hauek koalizio berri batera bat bezala aurkezten dute beraien burua, eta hala da, orduan gauza freskoak proposatu ditzakete, hori izan daiteke beraien indargunea, eta azken batean beraiekin kontatu beharko da edozein gehiengo sozial lortzeko, ez? Orduan, naiz eta alderdi nagusi batez izan, edo hori aurre ikusten da behintzat, beraien parte hartzea beharrezkoa izango da gehiengo sozialak biltzeko eta alde horretatik tira egiteko etorkizunari begira. Gero, konkretuki edo zehatzago esan da, Podemosen papera gobernuan, justizia departamentuan azken 4 urte hauetan ikuste dut oso salgarria dela ere bai, naiz eta orain koalizioa zabaldu den, ez? Baina nik uste dut justizia departamentutik saiatu direla, naiz eta departamentu bakarra eduki, hortik gauzak egiten, ez? Adibidez, Lizaren sexu abusuak, Lizaren baitan egin diren sexu abusuak errekonozitzeko edo aitortzeko legea, ez? Hori izan daiteke saldu dezaketen zerbait, eta horrek erakusten du ere bai, departamentu batetik soilik bat edukita ere egin daitezkela gauzak, naiz eta txikia izan. Orduan ikuste dut bakoitzak baduela azken 4 urtei begira eta etorkizunari begira, indargune asko dituztela uste dut. Orain Joserra, Juan Cruz eta Ibai, bakoitzari alderdi bat esleituko dizuet, bueno, bati bat baino gehiago, ez dira bestela kontuak ateratzen, eta alderdi ban esleituko dizuet eta eskatuko dizuet horren inguruko apuntetxoak egiteko, beti ere tokatu ez zaizuen ari buruz zerbait esatea ere baduzu, irekia da aukera. Beraz, Juan Cruz, zurekin hasiko gara, eta bueno, zuri PSN tokatu zaizu bai, jakin dezan publikoak. PSNek zentraltasuna izan du legealdi honetan, jakina, eta UPN orain
UPN kontra egiten ari zaio orain, kanpaina honetan, edo, bueno, orain dikasia ez den kanpaina, baina kanpaina aurrean, eta azken hilabeteotan, ez da. Hala ere, sozialistak sinetxita daude, edo, ala diote, lehenbiziko indarrazen daitekeela, hori dutela helburu, beraz, nola eginen dio aurre PSN-ek, UPN-ek eragiten dion, ez? Bueno, igadura horri, ez da, nola ikusten duzu, finean, PSN une honetan hauteskundei begira. Zabaldu diguzun, zirrikitua profitatuko dut, iritzitxoa edo emateko gainontzeko, bere garaian aldaketaren gobernua osatu zuten gainontzeko indarren inguruan, ez da, aurreko legealdian. Izan ere nik ikusten duala, oroar, halako odei beltz bat kaltetzen aldituna eta da desmobilizazioa, gizartearen desmobilizazioa, arestian Amaiak aipatu du, giroa nahiko apal eta aspergarri ikusten duela, nik uste dut horren gibelean ere badagoela nolaiteko bake sozial bat azken legealdi honetan ikusi duguna. Azken hilabeteotan ezagutu ditugu bai alor publikoan zenbait greba, baina irudipena daukat greba horietan esku hartu dutela soilik zuzenki lotura zutenek, ez da? Baina gainontzean ez da egon alako mobilizazio bat, egon alako bake sozial bat, eta desmobilizazio sozial horrek ez zote duen desmobilizazio elektoralik eraginen. Orain ala inoiz ez Joserraren eta Jonen Bidenabar esanen du, Jon Orzaitzen liburuan ederki azaltzen zen, ez ernolako lotura zegoen duela 8 urteko mugimendu sozial horren guziaren eta gero erakundeetara iritsi zen aldaketa horren artean. Ez da, eta nago orain giroa guziz bestelakoa dela, ez dut esanen seguru ezustekorik hartuko dugula, baina esanen nuke ezusteko txikiren bat edo har dezakegula eta horrek eragin dezakela oroar. PSN-eri dagokionez eta horre lehen indarra izan daiteken ala ez, eta hori saltzen ari dira, Mark Twain parafraseatuz badira gezurra, egia, gezurra txikia, gezurra handiak eta inkestak. Estatistikak esaten zuen berak, nik gehituko dut kategoria bat alderdiek beraiek enkargaturiko inkestak. Hori da gezurraren munduan top erabatekoa, eta nik dakidala lehen indarra bihurtzeko aukera PSN-eri eman dion inkesta bakarra, kasualitatearen handia PSN-ek berak enkargaturikoa da. Orduan hor nik uste gauzak bere lekuan jarri behar direla. Hortik aurrera nik sendo dakusat alderdi sozialista, izan ere arestian ederki azaldu duen bezala Joserrak, duela 4 urte, zen alderri bat, lidergo sendori gabe, eta nekez irudika zezakena bere burua gobernu alderdi bezala, eta 4 urteren buruan, badokate lidergo sendo bat, lehenik eta behin, Maria Txibiterena, osongi kudeatu dutelako, erran nahi baita eztabaida mikatz guztietatik mantendu dutela, kazetario bagenekien asteazkenetan gobernu bilkuraren ondotik Maria Txibite azaltzen bazen zela besterik gabe albiste on bat emateko, eta rol hori jokatu du, baina lortu dute pixkat hola zainduz osongi baloraturiko lider bat izatea. Eta gero kudeaketari dagokionez pandemia tokatu zaie, eta hori izan daiteke legealdi honen ifrentzua eta pandemia bat kudeatzea ez da bat ere erraza, baina gero horren ondoren etorri dira, nahiko diru laguntza oparoak Europatik eta diruak denak oipeztatzen dut, horrek erraztasun bat eman die. Ez da bazkide leiala izan, gainera gogoan dut aldaketaren legealdi hartan hauteskunden ondotik Adolfo Araizek esandako zerbait ezpadu adosten denon artean aldaketaren gobernua gure boto emaile, gure jendeak parlamentutik aterako gaitu txapel kolpeka, boinazos, uste dut esan zuela. Nik uste dut PSN-ek ez daukala horren beste lotura hori, ezta? Eta orduan, haien ikuspegitik, kudeaketan, haien boto emaileen edo haien espazio soziopolitikoaren ikuspegitik iruditzen zait legealdi ona egin dutela, eta gero aipatzen ari zinen arestian, ezta? UPN-eren presioa. UPN-eri geratu zaio, besterik gabe, abertzaleen edo EH Bilduren mamua, ezta? Eta hori da, esaten duen bakarra, arestian esan duzu, diskurtso hegemonikoa erori zaiela, eta ez dutela asmatzen deus eraikitzen, eta kasu, esan dut, hamarkadak eman dituzte diskurtso hegemoniko sendo batekin, erran nahi baita, haiek ziren kudeatzaileon bakarrak, bestela panbaskismoak irentsiko zuen, abertzalekeriak irentsiko zuen Nafarroa, eta hortik mugituko zituenik, ez zegoen, horitzen ez gainera, zubin artikulu bat egin zenuela, eta gurean ere Euskal Herria Irratian Ibai azaldu zenuela, ez da, lortu zutela Nafarrona eta regionalismoa lotzea, nolaitere Nafar nortasuna eta regionalismoa lotzea, eta hori galdu dute eta ez dute berririk eraikitzen. Orain, ari dira mamu horrekin saiatzen PSN-eren kontra, PSN igatzeko, eta nago ez dela oso eraginkorra, besteak beste,
PSNek egin duen kudeaketarengatik, ez da, lor sozialean bai, lortu dira hainbate akordio, baina gauza nolabait esateko identitarioagoetan, edo batez ere hizkuntza politikan, eta horre da hemen gakoa, bueno, egia da bitartekoetan aurrera egin dugula hainbat gauzatan, eta euskaltegiek askoz diru gehiago jaso dutela, eta horrek ere badu bere garrantzia, nolabait ere doakotasunerantz urratsak egitea eta hurbiltzea, euskaltegie bakarrik ez, euskarazko komunikabidek eta euskara elkartek, eta hor bitartekoetan bada aurrera pausoa, baina gero arautegian nolabait esateko, bat ere mugimendurik ez, eta hor bere burua defendatzea oso erraza dauka. Orduan, bueno, bada hori, nik sendo samar ikusten dut, eta ez dut uste asko igatuko duenik pandemiaren kontuak, eta ez dut uste ere gora eginen duenik nabarmenki, hori ere esanen dut. Ibai, zurekin segituko dugu, geroa bai gobernuaren parte izan da, oraindik, eta izan ditu tensioak sozialistekin. Hala, geroa baik PSN-ren aurretik gelditu nahi du hauteskundeetan, eta izatez galdetu izan dio PSN-eri, sozialistei galdetu die, ia pres leudeken Uxo Barkosek idatutako gobernu bati babesa emateko. Ez da hori, galdera hori egin die. Galdetu nizuke, ia geroa baik baduen aukera realik, ez da, zure ustez, helburu hori erdiesteko, azken finean? Ez du erraza, argi dago, ez? Lortu zuen, 2005an Alderdi Sozialistaren gainetik gelditu zen, eta egia den 2019an atzetik gelditu zela, baina ez horren urrun, ez? Baina uste dut, baldintza hauek oso zailak direla, gero aberen ikuspuntu batetik. Segurazki, gobernua babestu duten alderdien artean, ahulena da momentu honetan, ez? Bere papera, nolabait ere, Amaiak apuntatzen zuen, nolabait diluitu egin dela esan du, segurazki bere paper horrek bigarren maila batean utzi du, ez? Bueno, gobernukidea zara, gobernuan zaude, beste alderdi baten lidergopean, eta bitartean nolabait ere parlamentoan egiten diren akordioak beste alderdi batekin egiten dira, nahiz eta akordio horiek gero garrantzitsuak edo ez izan, nolabait ere protagonismo mediatikoa beste alderdi batzuek eramaten dute, ez? Horrek utzi du gero nolabait ere bigarren maila batean legegintzaldi guzti honetan. Baina, segurazki ez zeukan beste paperik, ez? Bere papera zuen. Ikuste, Uxo Barkosek asmatu zuela oso ongi, ustu gainera hauteskunde gau berberean, bera presidentea zela orain momentu horretan, presidentea zelarik esan zuen, ez? Momentu honetan Alderdi Sozialistaren txanda zela, sozialistek hartu bazutela lidergoa, eta bera presegoela nolabait ere transizio hori egiteko, eta nolabait ere aldaketak ibilitako bide hori jarraitzeko kasu honetan Alderdi Sozialistaren atzetik, ez? Nik uste hori onartu bartzaiola gero abairi eta Uxo Barkosi, baina egia da 4 urte hauek bigarren maila batean utzi dutela, ez? Beren uste dut aldarrikapena eta zilegia da, gobernuaren lidergoa bere eskuratzea. Eta uste dut hor dagoela gako importante bat, ez? Gobernuaren lidergoa. Normalen lidergoa zari garenean presidentzia pentsatzen ari gara, ez? Eta uste, bueno, Uxo Barkos edo Txibiti izan daiteke presidenta, bale. Baina uste dut lidergoaren kontuari importantea dela. Ze azkenean gobernuaren lidergoak markatzen ditu politikak. Izan zaitezke gobernuaren presidentea, baina lidergorik gabe, edo egon zaitezke gobernu batean presidentziarik gabe, baina gobernu hori edo lidergo hori markatzen, ez? Eta uste dut gako hori importantea dela, ze legegintzaldi honetan Alderdi Sozialistak eta gero baik tentsikarriak izan dituzte, baina parlamentuan ez zeukaten horren besteko diferentziarik, ez? 9 esaldeku ditu gero baik, 11 PSNek, baina gobernuan desoreka ikaragarria egon da. Alderdi Sozialistak 8 kontseilari izan ditu eta presidentzia, gero baik 4 bakarrik, gainera PSNek izan ditu bere jabe, presidentzia, bozeramalea, komunikazio arlo guztia, eta ogasun saiak banatzen ditu diruak, eta horiek oso importanteak dira, ez? Eta uste gero bairen besua hortik datorrela ere bai, ez? Ez dakit horren beste pentsatzen duen lidergoa edo presidentzia berreskuratuko duenik, baina bai bintzat oreka berri bat bilatu nahi du, ez? Eta gobernu berri bat bilatzen baldin badu Alderdi Sozialistarekin, oreka horiek berrikusi behar dira, ze Alderdi Sozialistak rodio ikaragarria pasadio gainetik gero bairi, eta ikusi ditugu alorra askotan, ez? Hizkuntza politika bat izan daiteke bat, eta gerian dena, baina beste askotan ere bai, tentsioak egon dira, gero bai ketzeukan alternatibarik eta Alderdi Sozialistak batzekien, gobernu ustura batek kate gehiago ingo liokela gero bairi, Alderdi Sozialistari baino, ez? Eta hori da markoa segurazki momentu honetan gero bairentzat, ez? Eta segurazki bere etorkizun politikoa hemendik etor daiteke. Lortzen badu emaitza hon bat, ez dakit, presidentzia lortzeraino, hori zaila izango da, baina distantzia estua mantentzen badu Alderdi Sozialistarekin izango du politikak berriro markatzeko beste modu batean eta protagonismo berri bat bilatzeko, ez? Ez badu hori lortzen, Alderdi Sozialistak handitzen badin badu bere distantzia gero bairekin, gero baik
duen protagonismoa galtzen badu gobernuan, edo gutxitu egiten bada bere protagonismo gobernuan, uste dut gero beren etorkizuna oso komplikatu izango dela, etorkizun laburrean, jakinda noski, Xoarkozek ez duela legegintzaldi asko gehiago jarraituko, eta hor transizio, lidergoan ere transizio bat egin barko dela gero baik, eta hor baduela ere arazo nabarmen bat, ez? Eta uste dut gainera Alderdi Sozialistak hori badakiela eta bere postua hortik datorrela, ez? Alderdi Sozialistak esaten ari du argi eta garbi kanpaina honetan koalizio gobernua mantendu nahi duela, baina Alderdi Sozialistaren pisu handiagorekin, ez? Pisu handiagorik zer esan nahi du? Alderdi Sozialistaren iaia gobernu bakar bat, bi bazkide txikirekin, ez? Podemos eta gero abaik, ze gero, EH Bildurekin negoziatu behar baldin badu parlamentuan negoziatuko du, baina bentsat gobernuaren kontrol iaia osoa bere esku nahi du, ez? Eta uste dut gako bat ere badago, ez? Ekilibrio hori, PSN eta gero beren ekilibrio horrek gobernuaren eta nafar politikaren etorkizunare markatu dezaketela puntu batean. Joserra, EH Bildu erabakigarria izan zen Maria Txibiteren investiduran, eta koalizioak, EH Bilduk baliagarritasun hori irudikatu nahi izan du, eta irudikatu du, ezta urte hauetan guztietan oposiziotik aritu arren, baina irudikatu du. Oraingo honetan, maiatzaren 28ari begira jakina, ze aspirazio du EH Bilduk, zure ustez? Nik ikusten dut espektatiba onak ditu, baina hori konfirmatu behar ditu noski. Durala urte EH Bildu, ez bai zait baten aurrean egon zen, ez? Azkenean, irudikatu ziren negoziazio politikoetan baztertu egin zuen PSN-ek, ez? Mintzat, irudikatu ziren horietan, ezkutuan gero beste kontu bat izan zen, ez? Baina, irudikatu ziren horietan baztertu egin zen, eta azkenean, nahiz eta Maria Txibitek gutxiengoan zen, bere gobernua, osatu zen gobernua, gutxiengoan zegoen, eta UPN-en EH Bilduren beharrean zegoen, eta hor EH Bilduk apustu bat egin zuen, kontra edo eskuina uspotzen dugu eta kontrara jokatzen dugu, edo bide pragmatiko batetik jotzen dugu, horrek gainera eskuinari eraingo dion kaltearekin, ez? Eta nik uste dut hasieratik egin zuten apostu horrek bidea izan duela legealdi honetan, eta ikusi ditugu aurrekontu akordioak, lehenengoa gainera irudikatu nahirik, benetan Txibite eta Almasaiz, Adolfo Araiz eta Bakartxo Ruizekin negoziatzen, eta urtetik urtera aurrekontuak eta beste gobernuak aurrera ateratuen gai nagusietan, ez? Baliagarritasun politiko hori ere Espainiarekin lotuko nuke. Azkenean Espainiako Kongresuan ere hori egin du EH Bilduk eta Espainiako politika nik uste dut Espainiako politikak Nafarroan duen ondorioak ere Nafarroan ondorioak dituela, ez? Eta hori ere mesegarria izan dakiokela, ez bakarrik EH Bilduri, gainerako alderdiei ere, azkenean Espainian bi hartatze daudelako momentu honetan oso argiak, ez? Eskuina PP, Vox eta espektro guzti hori, eta gero PSOE, Podemos, gaztelera esaten duten bezala PSOEtik ezkerra dagoen espektro hori guztia, RC, EH Bildu eta hori dena, ez? Bi ardatz horiek bereizita daude, eta horrek zailu egiten du, nahiz eta UPN saiatuko den, UPN eta PSN arteko elkar hartze batera, ez? Orduan, horrek testunguru honek laguntzen dio EH Bilduri ere bai, eta, beraiek esaten, hala ere, EH Bilduk indargune eta ahulgune bat izan du aldi berean, ez? Eta indargunea iraganera begiratuta izan da, alderdi trinkoa dela, boto emaile sendoak fidelak dituena, alderdiz oso gutxitan, ez dutena alderdiz aldatzen, botoa ematerakoan, baina aldi berean trinkotasun horrek malgutasun falta eman izan dio, ez? Eta beste alderdietatik botoa jasotzeko arazoak eduki ditu. Orduan, ikusi behar da, legealdi honetan egin duen lan guzti horrek, benetan emaitzak ematen dizkien, ez? Alderdi barruan traslatzen dutena da, espektatiba honak dituztela, nola esan, kontrako alderdi ikustetik hori, beraien aurkako kontrakotasuna apaldu egin dela, eta alderdi baliagarri moduan edo hori ere haunditu egin dela, espektatibak haunditu egin dela, baina hori gero boto bihurtu behar dute. Eta azteko, ikusi behar da, benetan azteko aukera duten. Nik ere nabarmendu nahiko askotan analisietan hasten zaigu kazetarioi eta udal politika oso garrantzitsua dela EH Bildurentzat, eta udalak ematen diela
kontuan eduki behar dugu duela 4 urte udaletan oso emaitza onak lortu zituztela, eta hor tartean egon zen Asiron efektua edo Iruñeko udalaren efektua, baina, 79.000 boto inguru lortu zituzten, okerrez banago, eta parlamentukoekin alderatuta aldea handia da, ez? Orduan nik uste dut ere udaletatik datorkien lan horren guztiaren emaitza ere trasladatu nahiko dutela parlamentukora, eta beraien erronka ere hori badela. Orduan, espektatiba onak dituzte, baina horiek benetako azterketa maiatzaren 28koa izango da, eta hori ez, ikusi beharko da, benetan, duten muga edo sabaia hori gainditzeko gai ote diren. Horreratu dugu bat baino gehiago tokatuko zitzaizkiola, eta Juan Cruz zugana itzuliko gara, zurekin Nafarroari buruz ere aritu behar dugulako. Orain dela 4 urte bananduta aurkeztu ziren hauteskundeetara, eta gero, datuak ikusiko zuten, kalte egin ziela, ez da bananduta aurkezte horrek. Orain lezioak ikasita edo, koalizioa osatu dute aldugu Ezker Batuak, Batzarrek, EKOk eta Aliantza Berdeak. Zure ustez, orain elkarrekin, koalizioan, ze aukera dute, maiatzaren 28an? Nik uste dut hor, paradoxa bat suertatu zaiela, ezta? Zuk ederki laburbildu bezala, duela 4 urte larrutik ordaindu zituzten aurreko legealdian egindako akatsak, erran nahi baita larrutik ordaindu zutela, konparaziora Eduardo Santosen eta Laura Perezen artean izandako ikamika horiek guziak, edo larrutik ordaindu zutela akordiorik eza elkarrekin denon artean, ez bakarrik aldugu, baizik eta aldugu, eta ezkerrako indarrak, elkarrekin aurkezteko akordioa ez lortu izana. Zein da paradoxa, azken 4 urteotan lana askoz txukunago egin dutela, konparaziora bat nator Amaiarekin, irudipena daukat, 2 parlamentari eukita kontseilari bat lortzea, eta kontseilari horrek ikuspegi aurrerako ezkertear batetik, ezagit bere targetari begira, edo bere boto emaile potentzialei begira, egin dituztela gauza, hor badago zuk aipatu duzuna, Elizaren biktimen kontua, baina badago ere, espetxeko osasun eskuduntzaren transferentzia, eta badago espetxearen inguruan sortu duten alako batzar berri bat espetxeko zuzendaritzarekin, baina horran egiten duten gainontzeko herri mugimenduko taldeekin, eta ez da, nahiko gauza interesgarriak dira. Eta gero, garaiz elkartu dira, espazio komun bat sortzeko, eta hor ontzeko alako hautagaitza bat batera joateko hauteskundeetara. Beraz, lana txukun egin dute. Zein da arazoa? Indar politiko edo espazio politiko honentzat erabakigarria dela Madrildik ze haize datorren, eta orain haiek euki ez dituzten, Nafarroan euki ez dituzten sestrak eta enparauak euki dituztela Madrilen, eta hor da biltzala batetik Yolanda Díaz eta bestetik bazait Pablo Iglesias esan edo besterik esan, baina badakigu guziok ze gertatzen ari den, eta horrek ez die bat ere mesederik eginen. Hori horrela, ze espektatiba dauzkaten, nik uste dut, lehendabiziko helburua izanen dela, gutxienez eustea daukatenari, ezin ahantzi daiteke, duela 4 urte, Marisa de Simon parlamentutik geratzekotan izan zela, aldugu 2 parlamentarira jetxi zela, beraz, lortzea 3, eta kaso dont legearen laguntzaz, Laura edo igotzea, eta hortik aurrera lan egitea, ikustea zer nolako indar oreka dagoen, gobernu berriaren eraketara begira, eta hori baldintzatzen ahalegintzea emaitza horien arabera. Sakon ari gara gobernuaz, ez da, baina, udal politikaz ere hitz egin dugu, ze udal hauteskundeak ere baditugu, maiatzaren 28koak aurreratu dugu, aipatu ditugu Tutera, Iruña, baina, orain sartuko gara gehiago horretan, udal politikan oroar eta gehiago ezin bestean Iruñaz arituko gara. Baina dena dela, Joserra, zurekin hasiko gara, eta Nafarroko udal mapari begiratuko diogu lehenbizi, ezta, eta bistakoa da, ari erreparatuz gero, konplexua dela mapa hori panorama, ezta. 2019an, orain dela 4 urte, boto kopuruan UPN gailendu zen, udal hauteskundeetan, eta zinegotzi kopuruan aldiz CH Bildu izan zen garaile. Gainera PSNek eskuinaren alkatetzak albidetu zituen, hori egin ahal izan zuen kasu horietan, ez da gogoan ditugu horiek, albidetu ziren UPN-eri alkatetza, alakoetan. Oraingoan, 2023an,
zer dugu nabarmentzeko, Joser, zure ustez? Bueno, gauza asko nabarmendu daitezke, lehen aipatu dut, udal, askotan esaten da ez, udal politika dela herritarren gandik gertuen dagoen politika, baita ere esaten da, horrekin batera, askotan azten dugu, eta lehen hori aipatu dut, alderdientzat garrantzitsua dela, eta guk kazetario batzutan ahaztu egiten dugula hori, eta hauteskunde hauek ere balio izaten dutela alderdi baten egoera edo osasuna neurtzeko, azkenean udal politikak balio duelako islatzeko indar bakoitzak nola errotuta dagoen lurraldean, ez? Eta Nafarroen kasuan, hain lurraldean hitza eta hainbeste diferentziarekin duen, hainbeste diferentzia edo ezaugarri dituen lurralde izanik, interesgarria da argazki horri begiratzea, ez? Eta, duela 4 urte egia da, UPN Navarra Sumak boto kopuruan irabazi zuela, baina Navarra Sumari dagokionez, udal arloan batez ere UPNren indarra islatu zen, ez? Eta EH Bilduk baita ere, zinetzeko kopuruan lehenengo indarra izan zen. Eta gainerako indarren uste erronka dela lurraldean bertan zabaltzea, ez? Egia da PSN Iruñetik hegoaldera dagoen eremu zabal guzti horretan ere presentzia handia duela, iparraldean ere, baina gutxiago, eta gainerako indarren artean, geroa bai aidez Iruñerrian urbanoagoa izan daiteke, baina bere erronka ere bada izan da lurraldean edatzea, azkeneko 4 urte hauetan, eta nik uste dut ere geroa sozial berde alderdiaren sorreraren funtzioetako eta helburuetako ere bazela hori ere, azkenean guztien helburua hori izan da, ez? Eta orduan, hauteskunde hauek ere balio dute bakoitzak arlorretan egiten ari den lan hori islatzeko, ez? Eta ja geratu daiteken panorama horri begira, gauza asko da, nik uste dut galdera nagusietako bat dela, Iruñean orain aztertuko duzuena, baina azkenean gogoan hartu behar dugu PSNek zer egin zuen duela 4 urte eta ahalbidetu zituen, ez bakarrik Iruñean, baizik eta beste hainbat udaletan eskuinaren alkatetzak, ez? Eta orduan galdera nagusietakoa da gauza bera egitera ote dijoazen, ez? Bere momentu honetan horti dijoaz, ez? Eta uste dut, izan daiteke kanpainako estrategia bat, ni tentuz hartzen dut hori, baina hori ikusi beharreko kontuetakoa da, ez? Azkenean, adierazgarria idez niri inzitzean, Eguesi barren gertatu zena, ez? Azkenean, egia da PSNek egin zuen horretan, EH Bildu erabilizuela, ez dugulako EH Bilduren alkatetzak albidetu nahi, baina Eguesi bar batean idez, gero bai gelditu zen bigarren Navarra Sumaren atzetik, eta hor ere, PSNek eskuinaren alkatetza albidetu zuen. Egia da, kontuan eduki behar dugu udaletan dinamika propioak egoten dira, baina hor alderdian irizpide bat zegoen, eta orduan orain ikusi behar dugu ze gertatzen den Iruñerrian, Lizarran, eta hainbat udaletan, interesgarria ere Tuteran bertan, ze gerta daitekeen, ez? Egia esan, ez dakit momentu honetan ze zantzu ematen duten inkestek, baina uste dut aukerak egon daitezkeela behar bada, Alejandro Tokero edo UPNren hautagaiari aurre hartzeko, Nafarroa Zurekinek hautagaitza bat egin duelako, gero baik ere baduelako bere hautagaitza, EH Bilduk ere bere hautagaitza, PSN, ikusiko dugu gai ote diren, eta Lizarrako ere interesgante izan daiteke, gogoan dugulako PSNek duela 4 urte albidetu zula eskuinaren alkatetza, baina gero zentsura mozio bat egontzela eta kendu egin zutela, hor mugimendu bat egontzela, nahiz eta gero hori babestu zuten hautetxiek alderdi utzi behar izan zuten eta espediente ireki zieten eta hori dena, ez? Eta, kontuan eduki behar dugu ere, Iruñerrian, ez bakarrik Iruñea, baizik eta oso udal garrantzitsuak daudela, Barainain, Eguesibar, zizur nagusian, nahiz eta zizur nagusian etzen PSNen botoak ez ziren beharrezko izan, baina, hori dena, hori da, ala ere, galdera nagusia da hori ez, PSNek zer egingo duen, eta, ez dut zalan, momentu honetan, bere kanpainan translatzen nahi den mezua da, beren hautagaien alde egingo dutela, baina benetan
bueno, ikusi behar da, ze azkenean udaletan gertatzen denak, beste ondoren jokatuko den partida nagusi horri begira ere ondorioak izango ditu, eta PSN-ren jarrera eta estrategia baldin bada dena nire alde, eta gainerakoei ez dizuet sarituko edo ez dizuet ez erralbidetuko, jarrera horretara baldin badijoa, egia da, asko komplikatzen duela, maiatzaren 29-tik aurrera edukiko dugun panorama hori ez. Iruñera etorrita, Amaia, Joseba Siron salbuespen izanik, gainerako hautagai guztiak estreinakoz dira alkategai, eta gainera ez dira aritu legealdian udal politikan. Hori bai, alderdiek persona aski ezagunak jarri dituzte postu horietan, ez da, hautagai izan daitezen. Aintzat hartu eta Joserrak zioen orain hori udalekoa dela herritarren gandik hurbilekoa den politika, berez, ez da? Zen neurritan da hori kontraesankorra, ez? Profil hauen alde egin izanak, ez? Alderdiek. Edo beste galdera bat, ez da, personalismoak indarra handiagoa irabazi du, beraz, udal politikan ere, Iruñean kasu honetan? Bigarren galderari erantzunez, bai, ez? Personalismo horretan jarri dute arreta alderdi gehienek, Siron izan ezik, bestek ez daukate eskarmenturik udal politikan, bai beste alor batzuetan, alderdiko, beste postu batzuetan, bai izan dutela indarra, gobernuan, Madrilen, eta bar luze bat, orduan ez dira, ez dakit zerutik erori, ez? Hautagai horiek. Baina bai horrek erakusten duela, udal politikarekiko, ez dakit, edo batez ere Iruñarekiko, errespetu falta nolabait esateko, edo ez dakit, demokraziaren gabezi bat erakusten du, ez? Gaur egun daukagun demokraziaren gabezietako bat asko ditu, eta da, jartzea ezaguna den pertsona bat, ez? Programa politiko zehatz bat, edo esperientzia daukan pertsona bat beharrean, esperientzia alor horretan, udal horretan. Orduan, pertsonalismo horretan nik uste dute arazo bat dagoela, eta ez dela Iruñeko arazo bat bakarrik, dela politikak oroar gaur egun daukan arazo bat, ez? Lider politikoen iruditik pasagarela pertsonalismora, edo ezaguna den norbait bozkatuko dugu, ez? Leno, esan duzu boxeko hautagaiak ez zenituela ezagutzen, Joserra, orduan ez dituzu bozkatuko, horregatik ez dituzulako ezagutzen, ez? Bai, badakit, baina, batzutan ematen du bozkatzen ditugula ez ezagunak diren hautagaiak programa politikoetan zentratu beharrean, ez? Eta bozka emateko argudioa izan behar da pertsona horrek daukan programa politikoa edo eskarmentua alor horretan. Orduan nik uste dut honek erakusten duela hori demokraziaren gabezi bat, estrategia horrek gainera zabaldu dela Iruñeko kasuan, Iruñeko udal hauteskundetan, eta daukala zerikusia ere bai, kalte zabalago batekin, ez? Edo harago joan da ere bai, ez garela politikan sakonki sartzen, ez? Fijatzen gara, mediotan agertzen dena bakarri edo sare sozialetan gertatzen dena, eta mezuekin oroar daukagu arazo hori, ez? Kazetaritzarekin, oroar, kazetaritza sakona igual falta dela, ez dut esan nahi zuengatik jakina, baina falta da, edo mezuak gero eta simpleagoak dira, simplistagoak dira, irudi batek balio du beste, edo tweet batek, txio batek balio du beste zerk baino gehiago, ez? Orduan, simplifikazio horretan gaientzen da personalismoa edo politikari ezagun bat, benetan programa politiko bat baino, orduan, agian modu zabalegian erantzun dut, baina uste dut Iruñeko kanpainak erakusten duela oroar demokraziarekin daukagun arazo hori, ez? Mezu simplisten arazoa. Ibai, titular bat emanen dizut, Enrique Maiak politika utzi du, ez da sorpresa zartu zaitu. Cristina Ibarrola da UPN-ren hautagaia aldi honetan, eta zerrendari begira, UPN-ren 3. postutik aurrera aurki daiteke Enrique Maiaren udal taldean izaniko inor. Uste duzu UPN-ek lehenbiziko postua gal dezakeela? Edo nola ikusten duzu udaleko panorama? Ez batez ere UPN-erentzat kasu honetan, ez? Ez Enrique Maiarentzat dagoeneko, Ibarrolarentzat edo taldeko kidentzat. Ez.
Ez dut uste, UPNek lehenengo postua galduko duenik. Uste dut gainero udal hauteskundeetan abantaila horrekin jokatzen duela UPNek, eskuinak badakiela referentzia nagusia UPN dela eta horrek bere alde jokatuko duela, nahiz eta egia den Kristine Barrola hautagaia oso ezaguna dela herritar erdi batentzat, ez? Uste dut, protagonismoa izango duela egintzaldi honetan, baina uste dut kasu honetan UPNek markaren abantailarekin jokatzen duela, nahiz eta aurrean Carlos Adanero bat daukaten, ez? Carlos Adanero ezaguna da, azken urte hauetan eginda ezaguna oso Madrilen, gainera diskurtso oso bortitz batekin, oso iaia boxi lotutako diskurtso batekin, gainera nolabait ere, eremu nazionalan ez aten denari, ez? Zabalgunetan eta ere baditu bere ezagunak eta badauka aukera, baina uste dut UPNek utziko diola, ez? Edozein kasutan nik ez nuke jarriko horretan foko nagusia, ez dut uste lehenengo indarra izateak erabakigarria izango denik azken momentuan, eta esango dut. UPN ez bada lehenengo indarra, Iruñeko udaletxean, EH Bildu badin bada lehenengo indarra, zen nik uste dut alternatibak bi horiek direla, ez dela beste alternatibarik. Ez dut uste horrek bermatuko dioneko alkatetza EH Bilduri, ez? Nik uste UPNek ez badu lehenengo indarreri eusten, Alderdi Sozialistari emango dio botoa legegintzaldia edo alkatetza aukeratzerako etortzen den momentu horretan, Alderdi Sozialistak bere hautagaia jartzen baldin badu mahai gainean, eta esan horrela egingo duela. Elmazet izango da alkatetza, ze UPNek ez dutziko Joseba Ziron berriro alkatea izatea, ez? Uste dut hori, kontutan izan behar dugula honetan. Uste dut gehiago edo fokoa jarri behar dugula gehiago nun, zer ingo duen Alderdi Sozialistak. Uste dut gakoa hor dagoela, hori den izango dela erabakigarria. Argi dago UPNek ez duela gehiengo absoluturik lortuko, hori uste dut, ez zuen lortu Navarra Sumarekin, beraz bakarrik are gutxiago. Eta uste dut banaketa horrek ere urrundu egiten dituela modu batean, eskuinak gehiengo absolutu horretatik. Beraz, beste gehiengo bat sortu beharko dira. Gehiengo horiek ezinbestean Alderdi Sozialistaren baimena beharko dute, bai aldeko boto batekin, kasu honetan EH Bilduri, edo abstentzio batekin, edo bere hautagaia aurkeztearekin. Arazo da, Alderdi Sozialistak argi esan duela eta argiegi, eta netzat hori izan da harrigarriena, ez? Zein argi esan duen orain arte, euren hautagaia aurkeztuko dutela emaitza zein den kontutan hartu gabe, ez? Elmasait aurkeztuko dute, eta horrek nik uste oso asko konplikatzen du alternatiba bat Iruñeko udaletxean, ez? Ikusiko dugu zein den emaitza azken momentuan, eta Alderdi Sozialistak atzera ematen duen erabaki horretan edo ez, baina uste dut Alderdi Sozialistaren bazkideak, edo azken laburtetan Alderdi Sozialistaren bazkide izan diren horiek, geroa bai, EH Bildu eta zurekin Nafarroak, edo kasuetan zurekin Iruñak, askoz gogorrago erantzun beharko lioteke Alderdi Sozialistari, eta mugakar garbi urtzi behar diotenik. Atzu entzuten nion Arnaldo Otegiri esaten, beraiengatik baldin bada eskuinak ez duela Nafarroan gobernatuko, ez? Eta nik uste EH Bilduren estrategietako oinarri sendo bat dela eta asmatu dutela horrekin, baina diskurtso hori ezin da bakarrik egon. Ezin zaio txeke txuririk eskaini Alderdi Sozialistari Nafar gobernuan ez badu gehiengo agerrekoiak eramaten udaletxetara, ez? Eta nik uste horretan, eztabaida politiko horretara bideratu beharko litzateke horrengo aste hauetan, ez? Eta uste dut ez dela horren argi esaten, agian Joserrak batu du lehen, eztabaida publikoa gauza bat dela, eta atzetikan badaudela beste elkarrizketa batzut, agian hor badago beste aukerarik, ez? Baina momentu honetan nik uste Alderdi Sozialistaren jarrera ezinbestekoa izango dela, eta jarri dituzten baldintzen nik uste oso gogorregiak direla, ez? Eta uste dut bazkideek zentzu horretan argiago ere jokatu beharko luketelako, eta exigentzia gehiagorekin, duintasun gehiagorekin ere bai, ez? Alderdi Sozialista ezin da alternatiba bakarra izan, Nafar erakundeetan, ez? Uste dut horrek kontra joko luketela, baita ere, euren interes politiko propioentzako, ez? Alderdi horien interesen kontra jotzen duela. Egia esan, orain, Juan Cruz, zuri egitekoan nintzen galderan, Ibaik dagoeneko argi erantzun du ez da galditu diogunean, ia UPNek galdu dezaken lehenbiziko postua, ez da? Eta esplikatu digu, beraz, ze paper jokatu dezaketen beste alderdiek, ez da? Nor izan daiteken lehiaki zuzenena, nor egin lezaken noren alde, galdera alako bat zentzuretzat, ez da, ia EH Bildu den UPN-erekin gehien lehiatu daitekeena, eta horren arabera baita ere, ze paper izanen duen PSN-ek, gero baik zurekin Nafarroak beraz deus gehitu nahi baldin baduzu Ibairen erantzun ontara, zure. Bai, hainbat erpin daude heltzeko konparaziora bat,
baso komunikantea dira UPN eta PP, eta noraino joanen diren botoak UPNetik PP-ra, ezta? Hor, hautagaitzei begiratuta, kasu izan ere, niri askoz hautagai hobea iruditzen zait García Danero, Ibarrola Anderea baino, askoz ezagunagoa da, eta gainera orain joan direlarik zenbait zinegotzi referentziazko UPNekoak, azken agintaldian ariturikoak PP-ra, balirudike horrek bere tiradizoa edo eduki dezakela botoak lortzeko tenorean. Aldi berean, enaiz ahantzten hemen hainbatetan errepikatu den zerbaitetaz, eta da eskuina ezkerraz bezala oso pragmatikoa dela botoa emateko tenorean, eta Santiago Cervera konparaziora sarri aipatzen du hori zuen egunkarian Diario Notiziasen karrikaratzen dituen zutabe argigarri horietan. Beraz, ikusiko da noraino jeisten den harrigarria litzateke asko jeistea egirain aitortzeko eta aurreikuspenetan gutxi gora behera Ibairekin bat egiten dut. Gero, aukera dago noraino igoko den Joseba Sironen hautagaitza, ezta? EH Bildu, baina nik uste dut hor, gero eta boto likidoagoa dagoela hori soziologoek diote, ez nik soilik eta, aipatzen da, ezta? Badela jendea, udaletxera Asiron bozkatzen duena, Nafarroko parlamentura Usue Barkos, eta kaso Madrilera bere garaian Pablo Iglesias, edo alduguko norbait, ezta? Horrelako kontuak izaten dira. Orduan badauka tiradizoa. Zein den arazoa, iruditzen zaidala, tiradizo horrek ez da askoz gehiagorako eman dezakeen zer dela kausa, duela 4 urte, hemen Euskal Herrian eduki ditugun horrelako alkateek beti eduki izan dute gaitasuna irabazteko beren indarraren botoak eta beste norbaitenak. Ez da, konparaziora Odone Lortzak lortzen zituen PSRenak eta EAJarenak, edo Azkunak lortzen zituen EAJarenak eta PPrenak, edo adibideak horrelakoak izaten dira. Nik uste dut, Asironen gaitasuna dela EH Bilduren botoak lortzea eta baita geroa bairi kentzea koska handi ba, baina duela 4 urte dagoeneko egin zuen eta duela 4 urte ere alkatetza zalantzatan zegoen. Aipatu izan da, kaso ez dela oso ezaguna eta oso erakargarria zurekin Nafarroak aurkeztuko duen hautagaia, ezta? Baina duela 4 urte gentontzen Arantzadiren polemik askotatik eta espazio soziopolitiko horrek ere etzekoan oso aukera argirik, ezta? Orduan asko igotzea hortik zaila iruditzen zait, eta hartara lehen indarra lehiatzea UPNeri oso zaila iruditzen zait. Ezin ahantzi dezakegu, Navarra sumak, UPN baino gehiago zen, bai, baina 13, esan dut gehiengo osoa 14 dira, eta 13ra iritsi ziren. Beraz, alde horretatik zail dakusat. Gero, niretzako ere erabakigarria da zer demontre ginen duen PSNek, eta horri dagokionez, esan dugu, ez da, ardatz aldatu da, orain da, aurrerakoiak eta atzerakoiak izan den gobernua izan da, normaldu dira harremanak alderdi sozialistaren eta abertzaleen artean legealdi honetan, ez bakarrik Iruñan, ez bakarrik Nafarroan, baita Madrilen ere, ez da, eta testuinguru horretan bain, nik uste dut, gobernua legealdi honetan sostengatu duten indarrek zerbait esan beharko luketela, eta ere gehiago nik hauteskunde kanpainara begira ez dakit zergatik ez ote duten estuago hartzen PSN alor horretan, izan ere bistakoa da hori iragartzen duenean, oda bere burua bozkatuko duela eta bertzaleei ez diela alkatetzarik emanen, gogoan daukala PSNek UPNerekin lehian daukan boto poltsa hori, baina badauka beste boto poltsa bat, nolabait ere aldaketaren aldeko indarrekin lehiatzen duena, ezta? Eta hor aldaketaren aldeko indarrek badute botoa irabazterik eta badaukat esaterik, aizu, eta orduan herritarrak botoa zuri ematen bat dizu, alkatetza UPNerena izanen da, hori ere horrek ere botoa mugi dezake, eta nago karta hori ez direla gehiegi astintzen ari, ez da gehiegi erabiltzen ari, eta nik uste dut hortik etor litekela kontua, ez? Ikusiko dugu, zer egiten duen PSNek, baina seguru asko bai PSNren jarrera, edo PSNren jokaera izanen da erabakigarria, aginte makila Iruñean noreitzako izanen den erabakitzeko tenorean. Izan ere ikusiko dugu bai zer datorren, 28 gauerditik aurrera, ez da, 29-tik, maiatzaren 29-tik aurrera. Azken blokean horri helduko diegu, bai, izan dugu solasaldi osoan zehar hor muga, tarteka zeharkatua ez da, 28arena eta ordutik aurrerakoena, orain bai, eskatuko dizue dela, eta solasaldia borobiltzeko, hitz egin dezagun, ez da, 29tik aurrera jokatuko den beste partida erabakigarri horretaz, ez dizut eskatuko Jakina Genioaren paperen sartu eta kristalezko bolaz esateko zer izanen ote dugun, inork ez baitaki, baina bai eskatuko dizuet, ez da, gako batzuk eman ditzazkuela etorkizun horri buruz. Eta Amaia, zurekin hasi nahiko nuke, ez baita deus berria. Ez da, iraganean
iraganak ere erakusten baitigu Nafarroako politikaren konplexutasuna ez dela orain iritsia, ezta? Eta gobernatzeko beti izan direla akordioak, beti behar izan direla alakoak. Diferentzia da hori bai, akordio horien ardatz politikoa aldatu egin dela denborarekin, ezta? Ez dago lehen zegoen toki berean edo orain esanen duzuzuk iritzi hori duzun edo ez. Horregatik, luze gabe, baina zen nabarmenduko zenuke, ezta? Ondoko akordio horiei buruzko guztiaz. Komentatu duzuna, ez? Akordioak beharko dira, baina ez dakit berti behar izan diren, ere, ez? Beste kasu batzuetan iraganean, akordio hori gabe edo UPN-ren gehiengo osoarekin ere osatu izan dira gobernuak. Akordioak beharko dira, eta hori, osasuntsua da guretzat ere, ez? Edo gizartearentzat orokorrean. Nik apunte bat nabarmendu nahiko nuke. 2001ean foru hobekuntzaren erreforma bat egin zen, hain zuzen ere akordioak sustatzeko. Ordura arte boto gehien zeukan zerrendak, ez zuen gobernua zuzenean hartzen, baina epe bat zegoen akordioak lortzeko. Eta epe hori ez bazen lortzen, gobernua osatzen zuen, bozka gehien lortu zuen zerrendak, ez? Orduan ikuste dut horrekin pauso bat eman zela, aurrera pauso bat eman zela, demokrazian edo beste toki askotan ere hala gertatu zen momentu horretan, eta harrezkero egoera horrek ahalbidetu zituen akordio gehiago egitea. Aurretik ere egin ziren, ez? EA, CDN, PSN, egon ziren beste esperientzia batzuk, baina 2001etik aurrera daukagun egoera juridikoa behintzat, ahalbidetzen duena akordioak egitea, eta daukagun errealitate soziologiko konplexuak ere behartzen du, ez bakarrik juridikoak, behartzen ditu akordioak. Ze akordio egingo diren, ez dakit, baina horretan erabakigarria izango da PSN-ren jarrera, beti bezala, hau konstante bada, ematen du, ezta? Eta gero bakoitzak lortzen duen indarra ere bai, ez? Zenbat igotzen den, zenbat jaisten den alderdi bakoitzak. Naiz eta akordioa bera reditatu edo berriz ere akordio bera lortu edo antzekoa, ikusiko da, alderdi bakoitzak ze pisu izan dezakeen gobernu berrian eta parlamentu berrian. Omaiak lagundu digu nolabait atzera begirako bat ere egiten, ezta? Eta orain Joserra, Ibai, Juan Cruz, zu eskatuko dizuet, oraingoaz, ezta? Hitz egiteko, eta nahi duzuen ordenean, asko mintzatu gara honetaz ere, baina, egin dezazu mesedez, apunte txoren bat gehiago, batez ere, 29tik aurrerako agertokiei, itunei, hipotesiei, ezta, akordioei buruz. Nahi duzuen ordenan hasita, batak bestea ezapaltzarekin eskizaigu, beraz, Joserra, ederki. Ikusten duzuenez, azkeneko itzulian egin dugu interbentzioetan, egia da Nafarroko politika konplexua dela, baina ez gara bat ere originalak esaten dugunean, PSN izango dela erabakigarri, eta eszenario horietan hala ematen du, eta, ada ere, baita ere aipatu nahiko nuke, iaz, foru hobekuntzaren 40. urteurrena bete zen, eta ikasi nuen gauzetakoa da, Amaiak aipatu zuen erreforma hori, eta nago, ez dakit momentu honetan UPNek presote legoken alako erreforma bat eiteko, ziure etxekalte izan zaio azkeneko legealdietan, ez? Hori esan da broma hori eginda, maiatzen 29tik aurrerako eszenarioa aurre ikusterakoan, nire ingurukoei, batez nire lankidei esaten diodana prestatu gaitezen. Luze, eta egian oker egon naiteke, baina luze joko du, eta honek ere guri komunikabideoi urduritasun dosiak eragiten dizkigu. Azkeneko 2 legealdietan, bai aldaketarenean eta bai aurrekoan, azkenen irudikatu direlako negoziazio horiek, eta azkenean luzatzen dira, eta hori ere alderdiek negoziazio hori aurre egiterakoan bere konplexutasuna dute, baina gainera kanpora begirako mezu bat ere zabaldu behar izaten dute, eta komunikabideen gestioare hor dago, eta komunikabideak urduritzen hasten dira, eta gizartearen gana iristen da, urduritasun hori, eta zenbat luzatzen ari den, eta nik ulertzen dut, negoziazio konplexuak izango dira, eta legealdi honetakoak ziurrenik are konplexuagoak. Uste du lehen Juan Cruzek aipatu duela, eta
gogoan dugu 2005ean akordioa ezinbestekoa zen Araizen mezuri gogoan, ez? Eta gainerakoak ere beti errepikatzen zuten. Adostu behar dugu, bestela herritarrek, harrikadaka kanporatuko gaituzte. Duela urte, PSN izan zen hor berritasuna, eta PSNek hor estrategia aldaketa bat egin zuen, baina lehen ibaik esan dut, eta nik uste dut legealdi honetako arazoetako bat izan dela, eta ondorengo negoziazioetan horrek isla edukiko duena. Eta da, PSNek 11 parlamentari izan ditu, eta gainordezkatuta egonda. Hau da, eduki duen boterea ez da 11 parlamentari horiek islatu dutena. Gehiago izan du, ez? Eta orduan, irekiko den panorama horretan, jakina ez dakigu zein den emaitza, eta aldeak egon daitezke, batzuk gora, besteak bera, eta horrek gauzak asko aldatuko ditu panorama horri aurre egiterakoan, baina berriro ere PSN daude foku nagusiak. Nik uste guztiok eduki behar dugula kontuan 3 geltokiak, eta hor ere geltokietan aurren aldaketa bat egon da, eta niri deigarria iruditu zitzean, ze beti zen udalak, parlamentuko maila eta gero gobernua. Eta Txibiteko hor aldaketa bat egin du, eta jarri du, parlamentuko maila, udalak eta gobernua. Eta, badakit parlamentuko maila ez da bereziki, ezakit, azpimarragarria, baina digarria da, udaletan gertatu daitekenen aurretik, nahiago dutela hori jakin gabe, parlamentuko mailaren osaera ez da baidatu. Hori daigarria da, zeren ustez lurrikara, eta lehen gara udalez hitz egiten ez, lurrikaretako bat izango da, udaletan zer gertatuko, eta benetan PSN baldin badijoa beren hautagaien alde bozkatzera, horrek ondoren negoziazioetan are gehiago zailduko du. Ze, Amaiak lehen aipatu du, geroz eta mezu simplistagoak entzuten dira, eta orain PSN-eren kanpainako mezuetakoa da, guk akordioak egin ditugu, adosteko gai izan gara, eta hori oso ondo dago, akordioak egia da Nafarroko politikak ezinbesteko egiten dituela, eta bereik ezinbesteko agente izan dira, bai, baina akordioak eskatzen du ere, ez dena nire alde izatea, eta baizik eta bestei ere neurri handi batean jakitea atzera egiten. Eta nago PSN jarrera ez dela hori. Eta gero alderdiei entzuteakoan, pixkat nola prestatzen duten ondorengo panorama hori, nik argi dut gobernuaren osaeraren horretan, akordio programatikoaren negoziazioa berezeki konplexua izatera dijoala legealdi honetan. Zeren, aurreko 4 urtetako esperientzia dago, aurreko akordio programatikoak bazituen hainbat puntu ambiguoak, eta ambiguotasun horrek errazten du akordioa, baina ondoren, ambiguotasun horrek ere albidetzen dio alderdi nagusieri eta kasu honetan PSN-eri neurri handi batean nahi duen egiteko, ez? Eta horrek tentsioak eragin ditu, eta tentsio guzti hori nik uste islatzera dijoa zela, eta soka tenkatzera dijoala uste duguna baino gehiago. Eta, lehen esan dudana, PSN jarrera hori adieraztera badin joa, ez dakit orain, baina goiza beranduago hautsi egin daiteke. Jarrera hori ne ustez ez delako, eta ibaik ere den ipatu du, beste alderriek jakin behar dutela, neurri handi batean bere mugak jartzen. Baina, ikusiko dugu, PSN igotzea badin joa, ez da erraza izango. Hori argi dago, baina uste dut dena dela, ezein alderdik ez duela gehiengo hori lortuko, eta lortzen duen ordezkaritza lortzen duela, besteen beharra eukiko duela. Eta hor, jarrera malgu erakutsi beharko dutela denek, eta berezeki PSNek. Eskerrik asko, Joserra, eskatuko dizuet, jake aski luzatu zegoen, igual Joserra, zuek aldela laburxeago aritzeko, ze bestela, kaso, gu botako gaituzte harrikadaka katakraketik, gero, bai, eta gero izan dezagun tarte laburra bada ere, tartetxo bat zuen galdereak ere atenditzeko, beraz, aldela laburxeago bai, baina guztu zaituko dugu, Bai, zaila da asmatzea pasako den, ze maitzak ez dakizkigu, eta beti badaude sorpresak, ez? Eta maitzak ikusten ditugunean, esaten dugu, nola ez genuen hau aurre ikusi, ez? Baina zaila da aurretik aurre ikustea. Nik uste dut panorama nahiko antzeko izango dela, edozein kasutan. Alderdi sozialistak egin dezake gora edo bera, EH Bilduk egin dezake gero baitik gainetik edo azpitik, baina uste dut oro har nahiko panorama antzekoa izango dugula,
eta horrek negoziazioen nondik norakoak ere aurrekosten lagunduko digula. Uste dut, nahiko pragmatikoak direla oroar alderdiak, baina bereziki alderdi sozialista. Alderdi sozialistak nahi duena da, ahalik eta botere gehien lortu aurrengo hauteskundeetan. Eta horregatik segurazki, eta nire teoria, aldatu egin ditu ordenak. Lehenengo maila, ze albadu presidentzia berezko hartuko du, gero udaletxeak, ze albadu, edo albaditu udaletxeko alkatetzak hartuko ditu, eta gero gobernua, ze albadu, alik eta kontseilaritza gehien hartuko ditu bere kabuz, ez? Hori da bere partida, nahiko pragmatikoa. Eta ikusiko dugu bestek nola jokatzen duten. Nik uste alderdi sozialistak ondo jakin izan duela jokatzen, lehen esaten zenuena, Joserra, 11 eserlekurekin izan duela botere asko, baina jakin izan duelako 11 bederatziren kontra jokatu gero berekin. Gero 7 kontra Bildurekin eta gero 2 kontra Podemosekin, ez? Borroka guztietan irabazi egin du, ze gehiago zeukan. Besteak ez dutelako jakin, edo ez dutelako nahi izan, elkarrekin aritu alderdi sozialistari aurre egiteko. Eta hori izan daiteke negoziazioetako gakoetako bat, ez? Noraino, alderdi sozialistaren bazkideak ados jartzen diren, edo adosteko jai diren alderdi sozialistari esateko, bueno, hemen 4 gara, 5 gara, eta den artean ados jarri dugu, nahi badu gobernu aurrera atera. Eta pultsu bat bota behar baldin bazaio alderdi sozialistari, errazago izango dute denek batera botatzen baldin badiote, ze bakarrek bakoitza bere alderik egite badu, ze horretan segurazki alderdi sozialistak abantaiak izango ditu. Eta bukatzeko, Joserra, badakit oporrak ezin ditugu hartu oraindik, ez dakit iraien hartzeko kerarik izango dugun, baina kontuz, alderdi sozialistak badauka ezkutuan beste karta bat, eta da hauteskunde errepikapena. Alderdi sozialistak ikusten badu, panorama ez duela bere alde, ikusten badu, agian negoziazioan, gehiago irabazteko aukerarik badikala aurrerantzean, beti badauka akordiorik ez itxi, eta hauteskunde errepikapen bat behartu. Platzoak edo markatuak daude, baina urrian izango litzateke. Espainiako hauteskundeak kanpainan, sutsuan daudenean, eta hori badakigu alderdi sozialistaren alde egiten duela, ez? Ez zaitu zete txitu nahi, baina, lehi hori ez dazu eitxi bat espada ere. Bai, nik uste tentazioa PSNek badaukala horrelakoak egitekoa, eta indar posizio batetik horrelako negoziazioak egitekoa, ez da, edo onartzen duzuenik nahi dudana, edo bestela joanen gara udazkenera, eta honek guziak bat eginen du, Madrildik alde datorkigun haize horrekin, eta saiatuko gara profitatzen Sánchez efektua, nola baita esateko. Bueno, hori bada jarrera bat, nek pixkat baikorragoak izate aldera nola baita esateko, nabarmenduko ditut beste gauza batzuk, eta adazkenean, egin ditzake horrelako maniobrak, baina ezin dezake erabat atzera egin. Erran nahi baita hemen urte batzu joan direla, gauza batzu normaldu direla, eta jada denboran atzera egitea ez dela posible. Hau da, zuk normaldu badituzu harremanak abertzaleekin, eta erakutsi balin baduzu gobernu bat eratzea abertzaleekin, guziz bideragarria dela, eta mundua ez dijoala pikutara, eta ez dela ondoratzen, oso zaila da, zure boto emailei saltzea, upenerekin berriro osatuko duzula gobernu bat konparaziora. Eta orduan, mehatxo egin dezakezu horrekin, ez da izen enean den sinesgarria, gogoan hartzen badugu konparaziora, Arestian aipatu dugun abuztukada horren ondotik, zer nolako emaitzak erdietxi zituen, inoizko okerrenak alderdi sozialistak, ez da, eta nik uste dut alde horretatik, halako irakurketa bat egin beharko luketela, bere garaian aldaketaren gobernua sostengatu zuten indarre, eta esan, indar posizio erlatibo batean zaude, hemen ez dira alperrik pasala urte, hemen ez dira alperrik normaldu gauzak Madrilen, Iruñan, Nafarroan, Arestian aipatu dugun bezala, eta gauzak horrela, tentu zibili horrelakoak egiteko tenorean, baina bai, nik ere aurre ikusten dut, ez dela aldaketa alimalekorik izanen, bloke batzuen eta bestetzuen artean, eta negoziazioak ez direla errazak izanen, baina berriz diot indar posizio hori alderdi sozialistarena, da horrelako kontuak, ez dakit, esan nahi dut azkenean ardatz berri bat sortu da, eta ez dakit, bidezkoa den, onargarria den, haien boto emaileek ere zein heinean onartuko luketen berriro konparaziora udal guzietan errepikatzea duela 4 urte egin zuten jokaldia, eta honekin aski. Eta bereziki eskerrak
Ibairi, ze badakit oraindik itxi behar duzula gaurko orrialdea, hau da, hemendik badijoa aretako poligonora dena iztera, ala eta guziz ere etorri da gurekin, gero berandu aterako da lantokitik, gainontzekok okerrezpa naiz gaurko lanak jada eginda dauzkagu, beraz, bi esker. Errepikatuko balira hauteskundeak akaso igual egin genezake berriz hau, baina gaurkoz nik uste hemen utziko dugu eta horregatik denbora korrika dugulako ere bai, galdera bat gehienez ere egin genuke, baina Ibai estimatzen baldin baduzue, akaso bestela, ez bada oso urgentea, bestela hemen utziko dugu, eta bai, ongi iruditzen zaizue. Mila esker, beraz, Juan Cruz, Ibai, Joserra eta Amaia, bereziki, eta zuei ere mila esker etortzeagatik, eta bueno, animo zuei, hauteskunde, kanpainan, hauteskunde gunean eta ondokoetan ere, beraz. Mila esker, eta horrengora arte. Aitzurua